Vabbè, quindi se al de un día la voy a decir que en esta comisca ya en Meni Custe en Arimarena, está un barruar y no dica tu corena, ¿eh? O da, al de batete que Vizcaita Renalde Fordes, privatización idea, eta este interés en alde, o patxer duen bantu bat, txabal penaltean, eta Vizcaia bat, de un milla baino gehiago langabekoan daude, dut jendeak ezin du bizi, eta gero eta jende gehiago galeratua izaten dela etxetik. Gaur, Mario Fernandezek esango digu, gizartekitza murrizketa ez du aipatzen hori, barkatu, doikuntza batzuk egin behar direla, krisiaren ondorioz, gezurra da, hemen, proposatzen dutena da, bertan bera ustea, egun urte baino gehiago bizirik iran duen gizartekitza bat. Eratzen bildu dintzat, onartu zina da, gizartekitza bertan bera ustea, ona etorri gara, bai frankoan eta bai barruan aldarrik atzea, kutsa bat, eta bebeka, bere izaera soziala, eta gizarte larrialdeko egoera honen arte.